Bueno, pues hori da, orain ona etorri baino lehen egon gara kafe bat hartzen eta tipo bat hurbildu zaigu horixe bera esatera, bueno, ziur naiz urrengo alkatea zeu izango zarela. Eta horretan egon da aldaketa txiki bat. Legealdian zehar, askotan, gainera, adineko jendea eta hurbiltzen zitzaidan, eta esaten ziaten, zeu zara aurreko alkatea, ez da? Eta orain berriz azken egun hauetan esaten diate zu zara hurrengo alkatea, baina gainera ez galdera moduan, baizik eta baieztapen bezala. Ez nik uste dut gauzak oso ongi egiten ari garela, lau urte hauetan erakutsi dugula oposizioa lideratzen dugula, eta ez bakarrik hori, baizik eta kapazak izan garela baita ere Navarra Sumari kontra egiteko eta bere borondatearen kontrako neurriak hartzeko. Eta orduan pentsatzen dut benetan lan horrek bere momentuan bere saria izango duela. Ez dut inolako zalantzarik ere. Iruñan badago gehiengo bat aurrerakoia dena eta kale mailan somatzen den hori azken finean instituzioetara eraman behar dugu.